Apa, egunon. Egunon. Venga, bat, lekura. Lekura. Apa, egunon. Lekura. Egunon. Isidoro Errasti Altube, gure aitona, Isidoro. 1924ko otsailean bixen jaixo zan. Txikitan beti fardetan hauen lagunekin, marrazki biziunetako katu baten izen iguela aukela nire aitonak, Isidoro. Aitona Isidorok pasino bat euken, erlojuek. Erlojuek kolekzionetia guzteta jakon. Gure etxien beti egon izen di erloju mordue. Mota guztitakue gainera, Kuku erlojuek, despertadoriek, areieskuek, penduluzkuek, elektronikuek, binarixuek, gero ja berandu hau digitalak. Aitona Isidorok, esate hauen, erlojuek munduen existirute hauien makinaik zehatz eta perfektuenak ziela. Pieza bakoitzan funtzionamendu egokisa bierrezko ezala erlojuek ondo funtzionetako. Bueno, egixe da hori edozein makina motakin pasetan dala, baina erlojuek badauki olako zehaztasun magiko moduko zehozer. Denporien eurtzen daue. Eta eraberien denporie edo denporien percepzioe oso desberdina izaleike pertsona edo momentu bakoitzan arabera. Guraitoenan ametza erlojugile profesionala izeti esan. Hans Wilsdorf edo Anthony Patek erlojugile suitzarrak moduen. Baina, bulgorren bukatu den lanien. Ezin ja. Labadora gile esan, Fagorren azixe izen zen enpresa hartan. Gure aitona betidanik oso euskal salia izen da. Bai, gure hizkuntzie debekatu hauen garaixen be, etxien esate hauen, zuik kalien gurosuen moruen, baina etxe santu hontan, euskeraz berbain gau. Ta holasi sartuzkun azurretaraino, gure hizkuntziekiko maitasune. Hainbesteraino, bere seme alabak, euskerazko klase partikularrak eta klandestinuek emuten hasi baizien. Hasieran kalien, hola izkutuen. Ta gero ja berandu hau urte batzutara, gure tia Anemirenen kasuen moduen, Anemiren, Ana Maria Karnetien, etxien Anemiren. Haren kasuen moduen, lantokixen bebai. Anemirenek ez zeuken formazio handirik. Etxien jasotako ikaste hauen, altzan moduen, jokuekin, ipuinekin, kantuekin. Hizkuntza batekiko jakinduria ez dakit. Baina maitasuna, askoz belen hau sartzen da bihotzetik, burutik baino. Ez dakit pandirik hori askotan importantia hau estan. Gure tiantzako bintzat hola izen zan. Euskerazko kantu bati esker lortu hauelako bihotz bateraino ailegetie. Eta holaxe hartu hauen bere bizitzak norabide berrixe. Lourdes Siriondon, Errota Zarra. Errota zar maitea, uraren ertzean, da, basati betean, negar egiten dezu
aleatxetzean, ni ere triste nabil, zutaz oroitzean. Negar egiten dezu aleatxetzean, ni ere triste nabil, zutaz oroitzean. Eskerrik asko, eskerrik asko. Antonio González Moreno, Quintana de la Serenan, jaixo esan, Extremaduran, 1954an. 1972an, 17 urtekin, arrasatera etorti pentsa hauen. Han Quintanan ez zeuelako etorkizuna hundirik ikusten eta kontautzielako hemen Euskal Herrixen lana euela. Arrazoirik etxakien falta hori ezautzien nahi, zegona iritsi eta berehala lana topa hauen, labadorak egiten arepe. San Andres auzoko etxe baten jarri zan apopilo moduen. Gelie partekatzeuen beste bilagunekin. Hasieri etzan bape errexea izan. Norberan sustarretatik urruntzie beti dago gorra. Alata Antonio oso alaix esan, beti zateauen, hay que canciones más tristes canta y lo vasco de verdad. Hombre, arrazoirik etxakon falta. Berape zituen oso abesti alaixe kantetan, baina kaurroie grazia bat euken. Labadorak itxe zituen bitartien, beti kantuen ibiltze esan. Con qué pena y alegría tuve que dejar mi tierra, buscando nuevo horizonte. Me hice migrante a la fuerza, pero no olvidé su nombre. Con qué pena y amargura tuve que dejar mi tierra, buscando nuevo horizonte. Me hice migrante a la fuerza, pero no olvidé su nombre. No me llames extranjero, cada vez que vengo a verla. No me llames extranjero, que yo nací en este pueblo. Llevo la sangre extremeña y me moriré extremeño. Yo soy un pobre extremeño, pero lleno de ternura. Por muy lejos que me encuentre, mi tierra es Extremadura y la querré hasta la muerte. No me llames extranjero, cada vez que vengo a verla. No me llames extranjero, que yo nací en este pueblo. Llevo la sangre extremeña y me moriré extremeño. Aiona Isidrok beti zadutzen. Antonio, a ver, alguna vez tendrás que callarte ya también, ¿no? A ver, amiga, señor Isidoro, que en el fondo le gusta. Ta arrazoirik etxakon falta. Osea, Aionak gogaitu plantaken jarren, sakon-sakonien, guztu betxe jakon, Antonio kantuen entzutie. Ezekixen azan, berak usteuena baino geixautan entzungo hauela Antonio kantuen. Baite euskeraz be. Izen be Antoniok,
bere sustarrak ahaztu ezarren barrixek botatiek daukon garrantziaz jakitun, euskeraz ikasten hastie pentsau euen. 70. hamarkada bukaerako gau eskolek horretarako aukeri emute utziela ikusite, lanien bertan hasi zan euskara ikasten. Gainera, euskaraz ikastien truke lanegunetik lanardu batzuk deskonteta utzien. Osa, kriston txoiotzarre izkina guztitatik. Hizkuntza barri bat ikasi, lan gutxia behin, eta iguala kobrau. Kriston txoiotzarra. Horri gainera, gehitu jako, bere euskara irakaslia ikusi hauen lehenengo aldixen, txundituta geratu zala. Haren berbaiteko modue, hizkuntziagatik erakuste hauen maitxasune, eskolak emuteko euken xamurtasune, euskara ikasten hasi eta gutxira geratu ziren lehenengo aldiz. Ixan kasgora jauzizan enterau zanien, bere euskarako irakaslia anemiren, Isidoro bere lankidien alabi ezala. Ordutik, elkarrekin jarraitzen dauie, Tianemirenek eta Antoniok, ointio Antonio, estremenue. Sari ederra Bixentzat, bizitza guztirako bidelagun bat opetie. Sari ederra Antoniontzat, euskeraz ikastie. Ta batez bezari ederra danontzat, Antoniok, euskeraz ikastie. Importantia dalako euskeraren normalizazio prozesuen be, pieza bakoitzak biedan moduen funtzionetie. Juantxoi behira ninguela konturatu naz, klaro, hemen jente asko, ezaun asko zauze jarritxe hemen, eta konturatu naz askok eta askok ezautuko ituzuela, Tianemiren, da Tio Isidoro, eta horrek uste ditut Leiro Karantza eta Jon Sarasua, hor jarritxe horrei petxabaltarra die. Urbiluko zari esofara, apur bat, txalo ero bat, eureibe. Juantxo, Jose Ocerrola bitarti den. Hortxe. Egunon, edo eguerdion. Bueno, euskaran, zuri mugutu mikrofonu bai, euskaran normalizazio prozesui buruz berba egin dugu, edo aipatu dugu, Jon zuk zehose badakitzu euskerak mundu sozioekonomikoen daukon harremanaz
zergatik dain importantie, une honetan, arlo sozioekonomikoen euskerie? Edo, arlo sozioekonomiko euskerientzat. Bueno, azteko, entzuten da? Bai ez? Bai, hola. Vale. Txupa ben bida. Bueno, azteko, hitz egingo dizut Euskara Batuan, pixkat artifiziala egiten zait zurekin Euskara Batuan hitz egitea. Baina tokiko euskarak, gure kasuan Atxabalteko euskarak, badauzka funtzio batzuk betetzeko, eta da funtzio lokalak nola bait esan da, ez? Gu, Aretxabaletan elkartzen bagara, Atxabalteko euskararen egingo dugu, ez? Funtzio nazionaletarako sortu zen Euskara Batua, eta uste dut gaurko ekitaldia funtzio nazional bat izanik, Euskara Batuan erantzuteko alegin egingo dut. Bueno, unea aipatu duzu, zergatik den garrantzitsua, bueno, gauza askorengatik, baina nolabait testuingurua izango litzateke, bueno, Euskaran azken 60 urtetan egin dugu izugarrizko ibilbidea, meritu handikoa. Esan dezagun Euskal Herriak martxan jarri duela minbiziaren kontrako terapia esperimental bat. Hau da, hizkuntzak minbizia zuen, munduko hizkuntza gehienen moduan, eta martxan jarri genuen minbiziaren kontrako terapia esperimental bat, hori mundu osoan aitortzen dute eta munduarentzat ere gu ari gara nolabait adierazten nola berreskuratu liteken erdigaz horian zegoen hizkuntza bat, eta hori oso albiste edo errealitate ona da, baina albistea dena da, oraindik gure gorputzak minbizia izaten jarraitzen duela, nahiko da kalera ateratzea edo Bilbora joatea edo zein gure realitatea ikustea, eta ikerketa soziolinguistikoek esaten dute, orain arte aplikatu dugun kimioterapia oso interesgarria izan arren, ja hasi dela huts egiten. Gauza berdina eginez ez dugula egingo aurrera euskararekin, eta, bueno, salto kualitatibo batzuk eman beharra ditugula, ez. Eta salto kualitatibo horietako zentraletako bat, behar bada ez bada zentralena, izango litzateke lan eremuan, eskala handiko alegin bat egitea lan eremu euskalduntzen hor dago, eten bat, ez? Hezkuntza euskalduntzen pasa ditugu 60 urte, eta politika publikoekin 40 urte, hezkuntza masiboki euskalduntzea lortu dugu, baina lan eremua oraindik masiboki da erdelduna. EAEko enpresen 1% dauka euskara plana. Ia residuala, ez da, orduan. Momentu honetan, edo lan eremuari hezkuntzan egin dugun moduan, modu eskala handiko prozesu batean lortzen dugu euskararen prozesuarekin koherentea den politika bat, edo bestela arriskua daukagu prozesua lokazteko, inkluso blokeatzeko, eta atzera hazteko. Atzera hazteko arriskua erreala da, ez da konsigna politika bat, hau momentu honetan adierazleek ematen diguten elementua. Orduan, garrantzia izugarria eta erantzunkizuna hemen gauden guztiok politika berpentsatzeko. Eta galderei bueltia emun da, zein onura ekarri aldutzu enpresa bati euskeraz lan eitxiek? Bueno, klasikoa, ez da, erantzun klasikoa da. Nik uste aspaldidanik ari gara enpresa munduan esaten, ze garrantzitsua den langileekin eta langileen aspirazioekin konektatzea batetik, eta bestetik gizartearekin konektatzea, ez? Enpresa gizarte elementua delako, erantzukizun sozialaren hildotik. Orduan, euskara ere, da nolabait esan da, langile askoren aspirazio batzekin konektatzea enpresak, eta horrek langileari beste enkaje bat ematen dio enpresan, eta bestetik, erantzukizun soziala edo ardura soziala praktikatzeko hildo oso bat, ez, enpresarentzat. Eta leire, apur bat, galdera berdinei tiraka, ze onura ekarte dutzo, kasu konkretu honetan Fagor taldeko enpresei, bueno, zu gestio sozialeko arduraduna zara, ze onura ekarte dutzo Fagor taldeko enpresei euskeraz lan eitxiek? Bueno, Fagorren urte asko dara jogu lanien, ez da, eta hasiera baten, bueno, bokazinoz hasitako ekimen bat, eta ibilbide bat izen zan, ez da, benetan, bai kolektibuek eta bai erakundiek siniste hauelako, bueno, euskerak lan munduen behukibi hauela bere lekutsu, ez da. Gaur egungo ikuspegitik, galdera horren erantzuna, zabala izan leike, bai, tokikotasuna, eskaintzen dago hizkuntzak, nortasuna,
gertutasuna, gertuko erakunde eta herriarekiko, eta marka balio bat bai, ezta? Barrura begira eta apur bat, profesionaltasun ikuspegi batetik, hizkuntzen kudeaketan, ezta? Kontzienteki hizkuntzen kudeaketa bat iteko aukera eta gaitasuna eskaintzeuzku momentu honetan, eta langileen ilusio eta motivazio bai, ezta? Bakoitzak bere lanien, bere profesioen, enpresari, negozioari iteutzen ekarpenaz gain, bestelako dimentsio sozial hau edauken gaixetan ekarpen bat iteko aukera, ezta? Eta Jon, herrixai, zein onura ekarri aldutzo gizartiai, arlo sozioekonomikoan salto bat emutiak euskararen erabileran? Bueno, batetik fiskalen esan duguna, ez? Hau gabe euskarak prozesuak ez du aurrera egingo, ez? Izango da, prozesu fallido bat izeteko arriskua dauka, ez? Beste arrazoi asko ere badaude, ez da, adibidez ikusten badugu momentu honetan Euskal Herrian, Euskaldun kopuruan, Euskaldunen zati oso handi bat, eta oso garrantzitsu bat, da perfil honetakoa. Hau da, nik euskeraz ez dakit, familian ez dut egiten, lagun artean ez dut egiten, baina euskara ikasi nuen eskolan. Euskara ikasi nuen eskolan, baina eskola atzean gelditu zen, jarraitzen dut lagun artean eta familian egin gabe, eta lanean ere egin gabe, orduan euskara geratzen da eskolan erakutsi zidaten hizkuntza hura bezala. Hau, realitate oso importante bada gaur egun. Lanean euskara prozesuak hor aurrera egiteak emango luke, eta ez aztu, ez gara esaten ari enpresazo euskalduntzea. Ari gara esaten, Fagorrek ondo dakien gauza bat. Euskarari ere, lan prozesuetan, bere leku egitea, modu progresio batean, borondatean oinarrituz, modu metodiko batean eta neurtu batean ez. Hori, eskala handian, EAen eta Euskal Herrian zabaltzeko gai garen neurrian, euskaldun askori emango dio euskarara reengantzatzeko beste gantxo bat, ez? Bide bat, nolait zirkulua izteko, ez? Bai, eskolan ikasi nuen, lanean ere badut kontaktua, eta behar bada hortik ere koherentzia eduki dezake euskarak nire bizitzan leku bat izatea, ez? Azken aldizien, elkarrizketa askotan entzun izan duzu, euskarak Guggenheim berri bat bia dauela. Zer da hori, zergatik esaten duzu hori? Bai, hori da metafora bat erabiltzen dudana, nolabait esateko, eskala handiko uinaldi bat behar dugula. Ez da, zu politika bat egiten duzu kultur politika bat, betikoa, baina Guggenheim izan zen, kultur politikarako dirua jartzen dugu, baina aparte, Guggenheimek behar du berariazko alegin presupuestario bat, berariazko gobernu erabaki bat, ez? Belaunaldietan importante izango dana, edo abiadura handiko trenarekin, ez? Ez dut esaten horrekin bat egiten duenik, baizik eta, abiadura handiko tren bat, ondo edo gaizki bada, gobernu baten apustu presupuestario politiko potente bat, ez? Nahiko garbi dago honetan, lan eremuko arlo honetan, horrelako apustu bat behar duela, instituzioen aldetik, baina ez dela bakarrik instituzioen apustu bat, izan behar duela politiko publikoetan aldaketa bat, politika publikoetan, baina baita ere gizarte politiketan hau delako euskalgintza osoaren, udalen, enpresa sarearen apustu bat, ez? Zentzu hortan, metafora moduan, Guggenheimek esan nahi du, eskala handiko operazio bat eskatzen duela arlo honek datozen hamarkadetan, eta hortan gabiltza esan dut, badaude momentu enten guneak euskararen etorkizuneko bizio bat lantzen ari direnak, eta hori poliki-poliki joango da alderdi politikoek konsensu bat lortzera, gizartearen konsensu bat lortzera, eta horretara eragile izatera gonbidatzen zaituzte dudanak, ez? Eta bukatzeko apur bat bixontzako galderia. Hemen bildu gare esparru sozioekonomiko edo bildu zarie, esparru sozioekonomikoko hainbat eragile desberdin izeleik eskolak, unibertsitateak, enpresak, administrazioa, zeskatuko dut zuen, hemengo arduradunei. Eskatu, inorrez errasko ez, ez? Proposatu. Gonbidatu. Nik gonbidatu bai, ez da, bakoitzak bere lanlekutik eta ordezkatzen dauen erakundien, euskarari espazio propio batzuk eskaintzeko aukera aztertzeko, ez da? Eta gure gaztiei, elean hitzak dien gaztiei, lan eremuan euskaraz lan egiteko aukera bat sortzi, ez da? Ondio baduko uste bat, edo asko entzuten da, ez? Gaztiei belaunaldi berrixek ekarriko dauela lan eremura euskara, ez da?
baina erakundiok preste egon behar dugu gazte horrek gure erakundetan euskeraz lan ahal izateko horretarako espazioak egokitzi dagokigu, ezta? Eta azkenik, eskua luzatu, ezta? Gure esperientzia beste batzukin partekatzeko eta, elkarrera egiten eta elkarlanien jarraitzeko. Nik ere, igual eskatu hitzak enduko dugu, Leire gonbidatu esan du, nik beste adiz bat erantziko nioke interpelatu. Nik uste interpelatu behar ditugula hemengo eragile publiko, politiko, empresarial eta euskalgintza eta gainerakoak. Pixkat honeta da, ez da? Nahiko garbi dago euskararen prozesua lokaztu, edo pixkat blokeatzeko arriskoa ditugula. Bizio berri bat ekoiztu behar dugu eta estrategiak martxan jarri behar ditugu. Iruditzen zait, honetan hezkuntzan albiste onak izan berri ditugu, hezkuntzan herri akordio edo konsensu bat lortu izan denena, uste dut horrelako konsensu bat lortu behar dugula hizkuntzan ere, ez konsensua lortzeagatik, konsensua ez inoiz ez da helburua, baizik eta jauzi bat egiteko. Euskara politikan ere jauzi bat behar dugula, iruditzen zait. Eta, uste dut jauzi horren terminotan denok lortu behar dugula, ez? Jauzi hori proposatzera eta planteatzera, eta gero jauzi hori ja proposatzen denean eta konsensua lortzen denean, bakoitzak bere etxeko lanak egiteko. Ez da, uste dut, hemen ikusten dituan eragile asko, gure etxetik, unibertsitatetik eta hasita, oso jarriak gaudela kudeaketara, eta kudeaketa betikoa, ez? Zerrein behar du enpresa batek hasi, nazioarteratu, indartu, hor gaude, beti hiru aditz horiekin gaude, uste dut hori oso motza dela, eta pasa behar dugula kudeaketatik politiketara ere, ez? Uste dut, askotan politika hitzak bildurra ematen digula, baina politika bat dauka herriak, politika bat dauka enpresa batek, unibertsitate batek, uste dut, politika terminotan gehiago pentsatu behar dugula, eta ez bakarrik kudeaketa terminotan, eta hori da nik egingo nuken deia eta interpelazioa, ez? Ondo, eskerrik asko bixoi, una hurbiltziatik, eta txalo bat, Jon Sarasua eta Leire Okarantzai. Tiane Miren da Tio Antonio aipatu ditut. Mila 1985 Tiane Mirenek eta Tio Antoniok euren lehenengo alabi euki hauien. Jaione. Jaione eta Bixok oso diferentiek izen gara, betidanik. Nik beti eukido farandule horako afizio apur bat. Jaionek ez. Jaionek 11 urtekin garbi euken ingenieritza ikasiko hauela. 11 urtekin zelan eukileike garbi ingenieritza ikasi diozula. Areko laxe euken. Eta nik flipau egiten hauen, ingenieritza 11 urtekin. Nik ez. Ni nahikoen auken grisen koreografiak ikestiekin. Eta holako musikari hona duket gris joten duztiela. I got to start multiplying and I'm losing control. That's the power you're supplying. It's electrifying. You're the one that I want. Up in all. Oh, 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 are they the one that I want? Oh, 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 the one that I want. Oh, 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 the word I need. Oh, yes, indeed. Txalo bat musikari xeir. Ez que... Gris eskatu eta joi jutzue, ez que la leche dionek. Azkenien Jaionek ikasi neuen. Koreografiziez, ingenieritza. Ingenieritza ikasi hauen Jaionek. Eta karreri bukatu eta gutxira hasi izan lanien, kooperatiban, produkzioen. Eta handik urte batzutara departamentu arduradu nineuien. Gure txien beti esan izen da, Aitzona Isidorok eta Jaionek antza hundixe eukiela. Aitzonak euken euskeriekiko sensibilidade eta maitasun sakon berdina dauko, Jaionek, eta oso pozik dauen lekuen lan egiten dauelako. Aukeri daukolako, bere lankideen artien euskararen ezagutza eta erabilera bermatuko dituen dinamika desberdinak martxan jarteko. Eta lankidiek dinamika horrek aprobetxatzen dituzte. Mota guztitako dinamikak, danetik egiten dauie. Eta mota guztiak esan dutenien ontxe burura etorri jat,
2003 gutxi gora bera, 21 urte dala, intzan dinamika bat, euskararen inguruen, kooperatibak ineguiena. Segurazki hemen ezazien asko eta askok parte hartuko zauen abesti bat kantatzen, batzu gustora, beste batzuk esango bien, hori marroitzarra lanea etorri eta gaina kantau bier. Bueno, danok ez du dana ondo iken, baina batzutan importantie da, alegin txiki bat eikie. Ez dakit akordauko zarien abesti honekin. Gora gura gara, gora gura, gure gero gura gara gu. Gora gura gara, gora gura, gure gero gura gara gu. Hoixe, gu gara gure geroa. Makina handi bateko piezak. Aitzona Isidorok kolekzionetan zituen erlojuetako moduko piezak. Tik-tak, tik-tak. Erlojuaren doinu erritmikoa entzun. Tik-tak, tik-tak. Erlojuaren orratzak aurrera egiten du, betik geldi ezina da. Gure buruak oroimenak ordea egin dezake atzera eta komeni da noizbenka atzera begiratzea perspektiba ez galtzeko. Arrasaten gaude, ez dugu ikastola hau, ezkutuan dagoen espazio hau kasualitatez aukeratu. Hemen, 1970ko hamarkada hasieran, euskara berreskuratzeko lehenengo ekintzak egin ziren eta lehenengo gau eskolak antolatu ziren. Euskarak Fagor taldean izan duen bilakaeraren lehenengo urratsak hemen idatzi ziren. Euskararen berpizkunde sasoia izan zela, esan daiteke. Vicente Elortza, kaixo. Zu izan zinen garai hartako protagonistetako bat. Nola gogoratzen duzu 70ko hamarkada? Bai. AEKA, ABE eta Arrasaten AED erakundeak eta egitasmoa sortu horretik, hemen, 1971an, gau eskolak sortu genituen, antolatu genituen. Danok kultura elkartetik bultzatu genituen. Eta horretarako, monitore prestatzeko hainbat ikastaro eta hitzaldiak egin genituen. Eta horretara, hainbat euskaratu gabeak eta alfabetu gabeak joan gine bertara ikasteko asmoz. Eta nola ez, monitoreak gero bihurtzeko asmoz. Klaseak emateko azken baten. 1973an, Euskaltzaindiak hemen izan zuen bilkura nagusian, ega tituloa ataratzeko azterketa egin ziren, eta nola ez, bertara joan ginen hor ibilitako asko. Arlo sozialean eta enpresa alorrean sustateko nuen euskara sartzeko aleginak. Poliki-poliki eta hango euskaltzale askoi esker, poliki-poliki enpresako egituran txertatu genuen euskara. AEKA sortu zen, 1979an, klaseak emateko asmozia, eta nola ez, Arrasaten, AED, Arrasate Euskaldun dezagun sortu zen 1982. Vicente, eskerrik asko. Fagor taldean euskarak egin duen bidean, lehenengo geltokitik, bigarrenera. Eskerrik asko. Gero arte. batean Mikel Lezamiz, Fagor etxe tresnatan hasi zen lanean, hemen Garagartzan. Pertsonal teknikari moduan, eta bere lana egiteaz gain, euskara eskolak ere ematen zituen. Kaixo, Mikel. Kaixo. Zu iritsi zinenerako lan handia egina zegoen, eta aurreneko fruituak ere agerikoak ziren. Bai, hemen ni sartu nintzen 81 batean, ordurako, 16-17tik, euskarazko klaseak antolatuta zeuden, baita ere, eta klase ikarle pila bat, bertonan egiten ziren bebai, baina aparte, erabakita zeukaten bai Kontseilu Sozialen da baita ere Kontseilu Hortorean onartuta, ze lanpostu ziren derrigorrezkoak eta zeintzu ziren
borondatezkoak, hau da, da baita ere ze perfila, zenbaterainoko lehen maila edo bigarren maila edo hirugarren maila jakin behar zuten lanpostu bakoitzak. Eta hori eginda zegoen da, kriston giroa zegoen euskaraz ikasteko eta euskaraz egiteko, euskaraz bizi nahi izateko. Mikel, eskerrik asko. Gero arte. Berrogeita hamar urteko ibilbidean asko dira euskarak Fagor taldean normalizaziorantz emandako urratsak eta asko dira euskararen lekukoa enpresan edatzen saiatu diren pertsonak. Mila Abasolo da horietako bat. Milak euskalan egitasmoa bertatik bertara bizi izan zuen eta beste zenbait urrats garrantzitsuena. Kaixo, Mila. Arratsaldeon. Debagoienean, Fagor taldetik kanpo gizartea euskaltzaleak asko ari ziren mugitzen, zuzeu Fagor etxetresnatan zinen, euskaren aldeko olatuak indarra hartu zuenean, ondoren Fagor automationen, Fagor taldean euskararen implementazioa, euskara planak eta gainerako mugimenduak ere bezi izan zenituen, Mila. Bai, horrela izan zen. 80ko krisialdiaren ondoren eskualdeko eragileen euskararen alde sekulako indarra hartu zuen. Eta indar hori lan mundura gerturatzen saiatu ginen. 80ko hamarkadan izan zen, lehenengo aldiz euskara planak egin zirela. Ordura arte euskara batzorde ez formala, estrategi plan ez formalak egiten ziren. 1987an normalizazioa barneratzea ikusi zen zala abiapuntu handi bat, enpresetan. Eta horrek eman zuen lehenengo pauso handi bat. Eta horren ondoren etorri zen beste indar bat, eta konturatu ginen jende gaztea lanea sartzen ari zena, euskaraz ikasitakoa zela. Beraz, lantegia ezin zela izan mundu isolatu bat. Eten hori ezin zela onartu. Galerazi behar zela, ezta? Eta horretan aritu gara, urte pila bat. Mila, eskerrik asko. Haren aretsa baletara joko dugu, Fagor taldeko beste kooperatiba batera, Koperzira joango gara. Eskerrik asko. Gero arte, Mila, agur. Agur, ba. Laurogeita hamarreko hamarkadako urte haiek oso gertutik bizi izan zituen Jaime Bengoak, euskara koordinatzailea zen bera garai hartan. Euskara planek normalizaziorako berebiziko garrantzia izan zuten. Jaime, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Euskara enpresan era formalean, organoetan txertatzeko, garrantzitsuak bizi izan zenituzten. Nola gogoratzen duzu? Bueno, gogoratzen du, hori, pelotan esaten da moduen, nolabait, afizionauetatik profesionaletara pasatzea moduan, borondatian eta jentieren goguan oinarritutako zerbait, zelabait sartu gendun enpresa munduko hizkuntzatara eta egiteko moduetara. Nun helburuak, erronkak, betetze mailak eta kontu horrei danak sartu ziren jasakuen eta oso aurrera pausu garrantzitsutzat hartzen donik etorkizunera egien beste helburuek eta lorte aldera. Eskerrik asko. Zergatik, zeuri.
hamar, laurogei tamar eta 2000ko hamarkadak errepasatu ditugu euskararen irai berezi honetan. Fagor taldean euskara nola gorpuztu zen, ari gara ikusten eta gaurko egunetara hasi gara hurbiltzen. Orratzak erlojuak orain bai aurrera darrai. Fagor ederlanera hurbilduko gara jarraian, antxe zain daukagulako Usoa Egurbide. Kaixo, Usoa. Kaixo, arraldean. Usoa, zu Fagor Ederlaneko euskara koordinatzailea zara, gaur egun, taldeko kooperatiba handiena da, Fagor Ederlan. Zeintzu dira gaur-gaurkoz eskuartean dauzkazuen erronka nagusiak? Fagor mailan estrategiaik importantiena guretzako euskara normaltasuna da. Eta hortarako, hurrengo urtietarako hildo desberdinak landu ditugu eta definitu helburu hori lortu ahal izateko. Definizio hau talde mailan indou. Hildo horreitan, azpimarratzeko gauzak die ezagutzan eragiten jarraitziaz aparte, erabilerarako urratsak emateko mekanismoak indartzia komeni dela ikusi duela, ez? Azken batean, gure helburu nagusisa kooperatibako organotan eta proiektu desberdinak garatzeko daukoen lantaldietan euskeraz normaltasun osoz hitz egitea da. Eta hortan jarriko ditugu gure indar eta baliabide danak. Eskerrik asko, Usoa, guk gure bidean azkeneko geldialdia egingo dugu, taldeko beste kooperatiba batean, Fagor Elektronikan, antxe daukagulako zain honezkero Mikel Trojaola, zuzendari nagusia. Eskerrik asko, Gerartu Usoa. Badira urtea Fagor Elektronikan, enpresa ikuspegitik, euskara lehen mailara eraman zutela. Gestio planean eta plan estrategikoan txertatu zuten, enpresaren gainontzeko helburu eta asmoekin batera. Mikel Trojaola, kaixo. Kaixo, Nerea. Zer esango zenuke eman diola euskarak negozio ereduari? Euskara inguruan, orain 21 urte hasi ginen euskara bultzatzen Fagor Elektronika barruan. Baina orain dela 10 urte, erabaki genuen Fagor Elektronika ikuspegitik euskara lehen mailara igotzea. Eta kooperatibako gestio plana eta plan estrategikoa erabaki genuen euskara txertatzea barruan. Horrek eman digu beste aukera batzuk eta helburuak hobeto betetzea, ze integratuta dago euskara enpresa guztian. Mikel, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Esker. Azken geldiunean gaude, orratza iritsi da puntura amaitu da gure bidaia. 1970tik 2022. Fagor taldean, euskarak izan duen bilakaera nolakoa izan den erakutsi nahi izan dizuegu. Sakontasunetik baina testigantza eta esperientziatik. Hala, pertsonek egiten dute posible helburuen lorpena. Euskararen bidean Fagor taldea erreferente bilakatu duten pertsonak ezagutu ditugu. Zorionak. Bueno, guzti honegatik emundutzie aurten Mundutzo Gipuzkoako Foru Aldundiak aurten Fagor taldiai Antjona Badia sarisa. Esan dut jaione oso lotzatixe da eta bera ez da animo gaur hona etortera. Nik ez dut, venga jaione etorri, ez da gure eske lotzatu itena, bera ez da etorri. Ez da etorri. Jaione ez da igoko gaur sarisa igotera. Baina sari hau eta txuleti atarako eta asko sari eta sari hau jasotzera igoko edo hurbilduko diona makina indartsu hau osatzen dauen 8 enpresetako ordezkarisek. Fagor Arrasatetik Erika Mendibil, Fagor Automotionetik Pepe Pérez, Fagor Elektronikatik Olatzara Mendi, Fagor Profesionaletik Daniel Etxagibel, Kopresitik Arantza Miguel, Fagor Ederlanetik Germán Gaiastegi, Mondragon Asamblaitik Izaro Aretxaga, Galbaiatik Esti Solana, eta Fagor taldien presidente moduen, ordezkari moduen, Josean Alustiza. Sarixa muteko gurekin dau, Markel Olano, diputatu nagusia, txaloero bat eurentzat.
Entzuten da. Bueno, egunon denoi, ongi etorriak izan zaitezte Debagoienera, gure bailarara, Fagor taldea jaio, errotu, hazi eta ezi egin den Euskal Herriko lur zati honetara. Ongi etorri Markel Olano Gipuzkoako ahaldun nagusia. Ongi etorriak erakunde publikoetako gainerako ordezkariak. Ongi etorri enpresa eta kooperatibetako ordezkariak. Eta ongi etorri Fagor taldeko kideak, lankideak, lagunak, asko etorri zarete gaur. Eta nola ez, oro har, euskararen aldeko etenik gabeko jardunean zabiltzaten guztiok. Gaurkoa ez da edozelako eguna Fagorrentzat. 2021eko abadia saria jaso dugu, hemen, Arrasaten, Debagoienan, gure etxean. Eragile sozioekonomikoa gara, gizartearekiko konpromisoak eraginda sortu ginen, hark eroan gintuen eta garamatza goazen lekura. Gaurko aitortzak, zalantzari gabe, bidean segitzeko indarra ematen digugu. Aitortu behar dizuet, ez naizela oso jaioa sari banaketa diskursoetan. Ohitura falta zaigu. Baina hala ere, iruditzen zait, sari bat jasotzerakoan badirela gutxienez bi atal oso ondo zaindu behar direnak. Eskertzak eta eskaintzak. Eskertzekin hasiko naiz. Izan ere, sari hau Fagorrek hemen jasotzeak errudun asko dauzka. Eta bat baino gehiago ahaztuko ditudanaz jakitun, errudun horiek aipatzetik hasi nahiko nuke. Lehenik eta behin, ezer baino lehen, nire lehen eskertza abadia sariko epaimaikideei. Zuen begirada Fagorren jartzeagatik eta eginiko lana baloratu eta saritzeagatik. Bestetik, ezin ahaztu urte luze hauetan bide lagun izan ditugun eta ditugun instituzio desberdinak. Euren aldetik jasotako laguntza eta errekonozimendua. Eskerrik asko zuei ere. Ostera, bide lagun izan ditugun Mondragon bera eta Mondragongo beste hainbat kooperatiba ere ekarri nahi nituzke gogora. Gu dakigun moduan, lankidetzan asko ikasi dugu elkarrengatik gure euskara planei forma ematean eta garatzean. Eskerrik asko ere emungo lagunoi, zer izango ginakegu emunik gabe. Azken 22 urteotan gurekin egon zarete, gure jarduna gidatuz, zuzenduz, bide luze eta emankorra jorratu dugu lan mundua euskalduntze erronka honetan. Eta amaitzeko, esker atala amaitzeko, etxera begiratu nahiko nuke. Urte luzeetan, 60. hamarkadatik hasita, aipatu ditunak Antonio Anemiren, eta beste hainbat lagunek, gure kooperatibetako lan jarduna euskeratuz aritu diren gaurko eta atzoko milaka bazkide eta langile gogoratu nahi nituzke. Egina dugun ibilbidean eragile izan direnak, eta Fagorren parte izan direnak eta direnak. Guztion aleginak gakartza ona. Hoietako 9 gaude hemen eszenatokian, hainbat jendartean zaudete ere bai. Milaka lanean, gaur den lan egitea tokatzen da. Jaiona ere langile gaur lanean egongo da, seguru. Erretiratuak ere egongo dira, eta baita ere gogoratu nahiko nituzke, gurekin ja ez daudenak, baina oso importanteak izan direnak proiektua aurrera eramaten. Niretzat, ohore eta plazera handi bat da denon izenean hemen egotea. Zenbait lan egin behar izan den elkarlanean euskarak gaur egun gure kooperatibetan duen estatusa lortu ahal izateko. Beraz, zorionak Fagor familia handi osoari ere. Eta eskertzentatik eskaintzetara pasatuko naiz.
eta hemen askoz laburragoa izango naiz. Etengabe ari gara esaten, geroz eta ageriagoa dela euskararen normalizazioarendako lan mundua euskalduntzeak duen garrantzia. Hau hala izanik, enpresetan, kooperatibetan, tailer txikietan, inguru euskaldun eta ez hain euskaldunetan, lan mundua euskaratzearen alde lanean ari zareten langile, lanbazkide eta enpresari anonimo, sindikatu, enpresari elkargo, zuei eskaini nahi dizuegu jaso berri dugun abadia saria. Biba zuek, biba zuen etengabeko jarduna eta biba zuen lorpen txiki eta handiak. Gaur, euskararen normalizazioaren alde egindako lanak dakar Fagor ona. Ez da edonolako lana izan. Pozik gaude, egiten gabiltzan bidearekin. Euskal Herriko industria kooperatiba taldea handiena izan da, erronkak ez dira egun batetik bestera heltzekoak. 5.000 langile ditugu Euskal Herrian, 10.000-tik gora mundu osoan banatuta. 8 kooperatibak osatzen dugu Fagor taldea. Sektore ezberdinetan dihardugu, asko eta askotarikoak gara, bai, leku askotan gaude, baina aniztasun horretan euskarak beti du lekua. Euskararen normalizazioaren aldeko bidea, esan bezala, ez da gaur hasitakoa. 2 hamarkada baino gehiago dira gure kooperatibetan euskara planak abiarazi genituenetik. Eta ez inuka, askoren artean ereindakoak izan duela fruiturik. 2 datu emango dizkizuet. Duela 15 urte, euskararen erabilera 32%koa zen Fagorreko batzar nagusietan. Gaur, 2022an 80% da. Eta beste datu bat, Fagor taldeko kooperatibetan 40%tik gorakoa da euskararen ahozko erabilera. Arrasaten, herrian, 32%koa, 8 puntu gehiago. Fagorren. Beraz, esan dezakegu egiten denak baduela eraginik. Jarrai dezagun ba egiten. Eta urrats horiek guztiak egitean gizarteko zenbait alorretan euskararen alde egin den lanak geuregan ere izan du eragina. Aipatzekoa eta azpimarratzekoa da hori. Bada, gure kooperatibetako pertsonen elebitasun maila 63an zegoen 10 urte. Gaur, gaztek ekarri duten ezagutzarekin 83koa da. 20 puntu gehiago. Duela hilabete gutxi tokiko aldizkari goierritar batek elkarrizketatu ninduen, justu abadia saria zela eta bere titular nagusietako bat honako hau izan zen. 5.000 langile ditugu euskara planetan. Hurrengo egunetan lankide bat hurbildu zitzaidan, eta esan zian, Josean, ze ondo entrevista eta irakurriet, eta oso ondo, eta betiko, esateana, ez da? Baina, esan zian gai bat txunditu ninduena, esan zian, ea noiz lortzen dugun titular hori aldatzea. Eta titularra izan dadin, 5.000 langile Fagorren euskararen planetan. Ez euskara planetan, baizik eta euskararen planetan. Izan ere, enpresa munduan oso ondo bereizten ditugu bitartekoak, euskara planak, eta helburua, euskararen planeta. Guk gure euskararen planeta dagoeneko irudikatuta daukagu. Duela 25 urte hasitako bideari jarraituz, gaztelaniaz lan egitetik, euskaraz lan egitera bidean gaude, Fagorren. Urratsak emanaz, oraindik normalizaziora bidean urrats gehiago egitekoaren beharrari helduz. Eta gure euskararen planetan hizkuntza aniztasuna bizi dugu, lehenago Leirek komentatu digun bezala. Gure kooperatibetan gutxienez 12 hizkuntza hitz egiten dira egunero. Badakigu euskaraz lan egitera bidean,
dena ez dugula euskeraz egingo, baina Fagorren hizkuntzen kudeaketa kontziente bat egiten dugu, non euskarak leku esanguratsua duen eta izango duen. Euskarari eskaintzen baitizkiogu espazio eta funtzio esklusibo eta propioak. Esan bezala, gure planeta irudikatua daukagu eta eraikitze lanean gaude. Zein bitartekorekin? Enpresa munduan murgilduta gaudenok ezagutzen dugu beste egi handi bat. Helburu bat, estrategia bat zein inportantea den jakiteko, ari eskaintzen zaion denbora eta bitartekoaren arabera neurtzen da. Eta nire ustez harro esan dezakegu, guretzat benetan inportantea izan dela eta dela gure euskararen planetaren eraikuntza. Urte luzeetan baliabide humano, tekniko eta ekonomikoak bideratu izan ditugu euskararen ezagutzan, erabilpenean, motivazioan eta legitimitatean eragiteko. Eta behin nora joan behar dugun aipatu eta gero, utziko diazu minutu pare bat ere kontatzeko zer nahi dugun egin datozen urteetan. Guk dagoeneko Fagor taldean aurrera begira lau ildo nagusi identifikatu ditugu eta. Lehenik, azpimarratu behar genuke 2019tik Fagor taldeko kooperatiba guztietako lanpostu guztiek dutela hizkuntza eskakizuna zehaztuta. Gutxien eskatzen zaionari ere eskatzen zaio euskeraz ulertzeko. Eskakizunen araua zorroz betetzeko konpromisua hartu dugu datozen urteetan. Eta euskeraz ikasteko motivazioan eta baliabideetan sakonduko dugu. Bigarren lan ildo nagusia datozen urteetan kooperatiba barruetan gizartean egin nahi dugun bezala, arnasguneak identifikatu, babestu eta berriak sortzeko bideak jarriko ditugu. Hizkuntza ohiturak eraldatzen jarraituko dugu, esaterako elkarrizketa elebidunak sustatuta. Hirugarren ildoa, funtzio propioak emango dizkiogu euskerari, gutxienean maila instituzionalean, bazkidekiko harremanetan eta arlo sozialeko proiektuak euskeraz garatuko ditugu. Eta hortik aurrea, euskeraz egin daiteken dena euskeraz egingo dugu. Eta bukatzeko guzti honek, egin nahi dugun guzti honek, legitimitatea eta indarra behar du aurrera eramateko. Eta aitortu behar dizuet, gaurkoa bezalako sariak, dena den indar hori auspotzen laguntzen digutela. Eta bukatzeko ere bai komentatu nahi dizuet, iaz, Fagor 2030 iraunkortasun estrategia onartu genuela. Iraunkortasunean erreferente den grupo industrial kooperatiboa izan nahi dugu. Eta estrategia horretan, pertsonak, komunitatea eta mundua zaindu eta hobetzen lanean, egin diogu lekua euskeraren planeta eraikitzearen jarraitzeari. Ezin ziteken beste modu batera izan. Gure ustez, benetako enpresa iraunkorrak tokiko hizkuntzan lan egiteko aukera bermatu behar duelako. Eta gu horretan gabiltza. Eta banoa bukatzen, apurba luzatzen nahi naiz eta, banoa. Baina ez nuke bukatu nahi gaurko sari hau Fagorri ematearen zioak eta aurreko hizlarien mezuak gordetzen duten egi borobila azpimarratu gabe. Euskararen normalizazioaren bidean alor sozioekonomikoak ikaragarrizko garrantzia du. Hemen, enpresa eta kooperatiba ordezkari ugari ikusi ditut. Aukera hau aprobetxatu gura nuke, zuen enpresetan, euskararen normalizazioan sakondu gura bazenute, Fagor taldea laguntzeko prest dagoela adierazteko. Alboan izango gaituzue, zalantzari gabe. Beraz, hori esan da besterik ez. 1000 esker sariagatik, oso eskertuta gaude, eta hemen zaudeten hoi, 1000 esker bertaratzeagatik eta entzuteagatik. Eskerrik asko denon izenean.
Bueno, eskerrik asko da noi. Joseanek hitzak endu duztitza, ahotik endu duztitza. Hemen, egon die, makineixe erraldo honetako hainbat pieza. Beste hainbat eta hainbat hemen eseritza zase. Eta beste milaka eta milaka momentu enten lanien daz. Bueno, zuip igual lanien zase, baina harik igual apur bat gehiago, ez? Osa, lanien igual harik daz, ez zueik. Bueno, bai eta ez. Osa, ulertzen gara, ez? Bueno, alatabe, danak, bierrezko piezak, makineixe erraldoi honek, biedan munduen funtzionau deixen. Eta, Olano jauna, eseri eraiz zaitugu, baina hitza zuri emungutzut. Zuekin, Markel Olano, diputatu nagusia. Fagor taldeko kideak, herri erakunde, enpresa eta gizarteko ordezkariak, lagunak, egun on guztioi. Benetako plazerra da, abadia saria emateko ekitaldia zuek guztiokin konpartitzea. Gipuzkoako Foru Aldundiarentzatko urteko ekitaldi kutxunenetako bat da gaurkoa inongo zalantzarik gabe. Euskararen sustapenean nabarmendu diren pertsona eta eragileen lana aitortzeko garaian gainera hitzordu garrantzitsuena guretzat. Gaurko hitzorduak badu hala ere esangura berezi bat. Batetik hemen Debagoienan Arrasaten bertan egiten ari garelako. Ikuspegi kolektibo batetik sariodunaren herrian bertan lehen aldiz egiten dugun aldia da. Bestetik kulturolan egiten ari garelako. Beñola Unión Cerrajera enpresa eta bere egoitza izandako eraikin eder honetan. Izan ere, ezin da ulertu Gipuzkoa eta Euskal Herria gure industriaren bilakaera ezagutu gabe. Herri industriala gara eta izaera industrial hori da gainera Euskal gizartearen balio nagusienetako bat. Horma zahar hauek horren lekuko. Fabriketatik abiatu dira, hein handi batean, azken hamarkadetan ezagutu ditugun aldaketa ekonomiko eta sozialetako hainbat eta hainbat. Horien guztien artean, nagusienetako bat, nagusiena ziur asko, Euskal Kooperatibismoaren sorrera bera. Gipuzkoaren garapen eta gizarte kohesioaren motor nagusietako bat, eta baten sorrera alegia. Tailerra, lantokia, industria. Gure herrietako bizitzan, Euskal herritarron bizitzan, gunez zentraletako bat izan dira eta dira. Belaunaldiz belaunaldi, gure izaeran txertatu den funtsezko osagaia. Xabier Letek bere hastapenetako kanta batean islatzen zuen moduan, aita eta amak nahiko ninduten fabrika batian, bizitzarekin burrukatzeko altzairu artean. Gaurko ekitaldian ikusi eta sentitu dugu lanak zer nolako garrantzia izan duen eta daukan gure bizitzetan. Bailara baten edo herri oso baten bilakaera demografikoan, ekonomikoan, sozialean, kulturalean eta baita ere linguistikoan. Gero eta gehiago, altzairuarekin borrokatzen zen industria batetik, ari gara igarotzen garapen teknologikoa, ezagutza aurreratua eta berrikuntza oinarri dituen industria baterantz. Abiada bizian eraldatzen ari den ekonomia baterantz, non oraindik eta gehiago pertsonek sekulako garrantzia hartzen duten. Pertsonen arteko elkarlanak, gauzak hobeto egiteko grinak, konpromisoak, harremanek eta ametsek hartu ere. Eta hor, pertsonen etengabeko hartuman horretan, ezinbesteko tresna ditugu hizkuntzak. Hor, eremu sozioekonomiko gero eta eleanitzago batean, gure herrian, lanerako, talde lanean aritzeko, kalitatezko harreta eta zerbitzuak eskaintzeko, funtsezko tresna da gure hizkuntza euskara. Azken urteotan, hainbat ahotsek ohartarazi gaituzte, gaur ere bai, eta horien artean Jon Sarasua berak,
Euskararen bizi berritze prozesua bidegurutzean dagoela. Hizkuntzaren erabilera moteltzen ari delako batik bat. Gogo eta horretatik abiatuz, arnaz luzeko hainbat egitasmo jarri ditugu abian guztion artean. Ahalegin horren fruitu nabarmenena, ziur asko, Euskara aldia bera da. Herritarren konpromisoa eta aktibazioa delako, geldialdiari aurre egiteko antidoto hoberena. Desafioa ez da nola nahikoa. Eutsi egin behar diegu, orain arte lortutekoei, batetik. Bestetik, segi behar dugu Euskararen orotariko garapena bultzatzen. Hizkuntzari ate berriak zabaltzen. Horietako bat zalantzari gabe, gaur ikusten dugu, lantokietako eguneroko jarduna da. Eremu sozioekonomikoa azken batean. Euskal gizarteak bere osotasunean inbertsio handia egiten dugu hezkuntza, lanbide heziketa eta unibertsitatea euskalduntzen. Horri esker, gabezia, gaur egun enpresetara iristen diren ikasleek inoizko ezagutza handiena dute euskarari dagokionez. Inbertsio horri lan munduan jarraikortasuna emateko garaia da. Alor horretan, besteak beste, lanbide heziketa duala euskaraz egitasmoa martxan jarri dugu, lurraldeko enpresa sarearekin, lanbide heziketako ikasleekin eta ikastetxeekin, eta gainontzeko erakundeekin elkarlanean. Lanbide heziketa euskaraz egiten ari diren ikasleen eta enpresen arteko zubilana indartzen ari gara, baina eredu aurreratuak behar ditugu. Fagor taldeko kooperatibek eta langileek erakutsi duzue egingarria dela. Hamarkada luzez hainbat eta hainbat lagunek egindako lanari esker. Posible dela lantokien euskararen erabilera normalizatzeko urrats sendoak egitea eta aldi berean mundu eleanitz honetan nazioarteko merkatu zorroztasunetara zabaldu eta bertan lehiatzea. Erakutsi diguzue zer nolako onurak ekarri ditzazkeen lan eremuan euskararen erabilera normalizatzeak. Lehenik, herritaren arteko hizkuntza berdintasuna lortzera bidean jauzi bat dakarrelako. Bigarrenik, hizkuntzaren kudeaketa aurreratu batek lan ingurune positibo eta kohesionatu bat sorrarazten duelako. Ez nuke ahaztu nahi, horre guztiak enpresaren lehiakortasunari egiten dion ekarpen garrantzitsua. Eta azkenik, hasieran nioen bezala, berretsi duzue lantokia bera eraldatuz guztion elkarlanean, eta guztiok elkarlanean, eraiki dezakegula gizarte justuago bat, aurreratuago bat, kohesionatuago bat eta euskaldunago bat. Garai zailenetan ere, gure hizkuntzaren aldeko apustuei eutsi egin diezue. Euskararen sustapenean adibide aurreratua zarete, zabaldu beharreko eredua gainera. Ez bakarrik Gipuzkoako sare ekonomiko guztirako, baizik eta baita ere Gipuzkoa osorako eta Euskal Herri osorako. Horregatik guztiagatik, Abadia sariarekin bat, jaso ezazue Foru Aldundiaren eta Gipuzkoar gizartearen eskerrona eta errekonozimentua. Amaitzera noa. Gainontzeko eremuetan egin bezala, lan munduan ere euskararen erabilera indartzeko determinazioa eta anbizioa dugu Gipuzkoan. Tamaina berean beharko dugu elkarlana, herritarren bultzada eta erakunde publikoen inplikazioa. Lankidetzari eutsi eta jarrai diezagun urrats gehiago ematen. Pauso batek hurrengoa ekarri dezan. Urrats horiek geroz eta biziagoak izan daitezen. Fagor taldearena bezalako ereduei jarraituz, ziur nago, zalantzarik ez daukat, lortuko dugula gure herriaren eta gure hizkuntzaren geroa bermatzea. Zorionak, bihotz-bihotzetik, Fagor taldeko kide guztiei. Eta eskerrik asko.
lehen gauza bat esatia ahaztu jak. Esan dut Jaionek eta Aitona Isidorok antza hundi xeukiela. Bueno, Jaionek Aitonan pasino berdine jaso euen, erlojuek. 25 bat erloju baduko etxien. Geixenak Aitona gandi jasotakuek. Eta seguru nau, 25 erloju horreik, hemendik urte batzutara, xabatei pasauko dutzola. Pieza danak die importantiek esan dugu. Izen zienak, gaur egun diezenak, eta izengo dienak. Gaur hemen, makineritza erraldoi bati emujako errekonozimentua. Milaka eta milaka pieza dituen makineritza bati. Eta pieza horrein hartien egongo zien, Aitona Isidoro, Tia Nemiren, Tio Antonio, El Extremeño, Jaione, eta segurazki, eta bera gure baldin badau, hemendik urte batzutara, xabat bera bebai. Jarraitu izue makineisa eharrau auspotzen, barrixei tokixein, eta zarrak ereineuien hasiarekin, arro ondaik zen. Eskerrik asko danoi etortziagatik eta zorionak, favor. Enau izutzen negu hurbilak uda beteko geroan dakidalako iraungo duela orainak ere geroan. Enau izutzen negu hurbilak uda beteko beroan dakidalako irauten duela orainak ere geroan. Nola baitezko kate geldien unezuneko lerroan guztia present bihurtu arte norrizanaren erroan. Nola baitezko kate geldien unezuneko lerroan guztia present bihurtu arte norrizanaren erroan.
Eskerrik asko.